Karrikaburuk izango du lehen sake hori egiteko ardura. Eta hasi da gaurko partida, atzera Silbak eskuinere galera Gorosabeleen bila, Gorosabelek atzera zabaldu, Zubeldiak ezkerretara, Patxekoren bila, Patxeko lasai, burua altxatu, aurrera, bertan Ilarrak berriro ere atzera, Zubeldiak dauka baloia bere hanketan, eskuine galeraino, Gorosabel, eta Momo baloiarekin, ondo babestuta Ilarraren zako pasadu atzera, Ilarrak ezkerretara zabaldu, Robert Navarroren bila, Robert Navarrok mantentzen du berriro ere Ilarrari pasaz, Ilarrak atzeraino, eskuin aldera Zubeldiaren bila. Aste honetan badakizue, albiste bat atera dela, kasu honetan Real Arenaren aukeraketaren inguruan, badakizuen jokatuko den mundial horrei begira, badirudi, 15 aukeratuen artean dagoela, baina Real Arenak barkatu daukan eserleku horiek handitu egin beharko dituela 40.000 arte behintzat, 11 aukeratu horien artean gera dadin. Ikusiko dugu zer egiten duten. Diego Ricok aurrera, bertan atzera Karrikaburu, Diego Ricok zabaldu, zerrez azkenean, Duperen eskuetan. Lehenengo jokaldia egin dutena aurrerantz, baina ez du oraindik ere arriskua handirik sortu. Atzean, Rulet, Duperen bila, Dupek ezkerretara zabaldu, Nikolaisen atzelariak aurrera egin nahi, berreskuratuko ote du, eta falta. Zubeldiak egindako falta. Jokoa geldi dagoela, gogorazi nahi nuen, Philippe Darnier berriro aipatuta, taldeak Toulousek duen 33. entrenatzailea da. Realaren ondoren El Stade Rennais taldera joan zen, Nottingham Forest Football Clubera egin zuen jauzi ondoren, Racing Club de Lensen ondoren, Standard de Liège, eta azkenik Toulousen, esan dugu aurreko urtean iritsi zen, lehenengo mailara igo zuen talde frantziarra, eta 2024 arte luzatu diote kontratua Frantziko bigarren mailako entrenatzailerik onena izendatu ondoren. Patxekok du baloia bere hanketan, burua altxatu, eta bertan Ilarraren bila, Ilarrak ezkerretara Diego Ricoren bila, Diego Ricok Karrikaburua aurkitu du bertan, Karrikabururi baloia kendu diote bi Toulouseko jokalarien artean, Toulousek berreskuratu, aurrera, kasu honetan Rogerio da Silbak bilatu du baloia, eta ondo. Horrek ikusten dugu Imanol Alguazil Robert Navarrori atzalpen batzuk eman nahian, Diego Ricori pasadio baloia berak atera dezan. Diego Ricok taldekideren bat bilatu nahi du. Aurrera jaurtiko du. Bertan ondo txizaio Karrikaburu bila, baina azkenean baloia galduko du. Berreskuratu Ilarrak erdira. Silbak darama baloi hori bere hanketan, atzera Robert Navarrok atzerago Ilarraren bila, Ilarrak Diego Rico ezkerre galorretan. Diego Ricok burua altxatu eta atzeraino, lasaitasunarekin, Remiro beste azken asteetako beste protagonista bat, 2027 hartu luzatu du kontratua Realarekin, bere adierazpenetan esaten zuen, bera oso gustura dagoela hemen, eta nabari da, Imanol Alguazil entrenatzaileak izugarrizko konfiantza duela atezainean, eta bere lanak ondo egin ditu, eta hori da kontratu luzapen horren erakosle nagusia. Ezkerregalean, Robert Navarro aurrera egiten du are hartzean, jaurti Momok buruz, ezin ondo atera du, kasu honetan Rufet jokalari frantsesak aurrera egin nahi, eta Ilarra horre jaurti da lurrera, baina ezin izan du baloi hori eraman, Gomou eskuin galorretan jokalari frantsesak, atzera berriro, Gumon, kasu honetan eskubitara Rugarden bila eskuin galorretan, Gumon baloiarekin, berriro ere defentsaraino atzeratu dute. Ondo, Zubeldia, hor Momok aurrera egin dezake, galdu du baloia berriro ere Toulousen baloia izango da.
Aurretik Real Arenako estadioaren datu txiki bat eman dut, eta harrigarria egin zaiguna baita ere da, kuriositate txiki bat, garai batean Toulouseko estadioak 35.472 ikuslerentzako tokia bazuen ere, 2017 erreforma bat egin zuten Eurokopa bertan jokazitezen. Eta 33.150 eserlekuetara murriztu behar izan zuten, erosotasuna eta ikuspegia nabarmenki hobetzeko. Beraz, kasu honetan Real Arenak eserleku gehiago beharko lituzke, eta Toulousen estadioak eserleku horiek jaitsi zituen. Karrikaburu baloiarekin, area hartze horretan, bera bakarrik Frantziako lau jokalari naroka, Momo Jaurti ezker hankarekin, eta Dupek ez du arazorik izan, baloi hori bere eskuetan hartzeko. Estadioaz ari nintzen, beste datu txiki bat, teknologian aurreratu egon den estadio bat izan da beti, Toulousekoa. Horren adibide da, publizitate esi elektroniko erraldoiak instalatu zituen Frantziako lehen estadioa izan zela. Eta baita ere estadioa sortu zen, Toulouse taldea sortu aurretik. Hau da, Toulouse taldea 1970 urtean sortu bazen ere, beraie jokatzen duten estadioa 1937 urtean, inauguratu zen 1938ko mundiala jokatzeko. Karrikaburuko horra izan dezak aukera, Dupek ondo sartu du hanka hori, eta hanka horri esker Karrikabururen Jaurtik eta hori kornerra izango da, lehenengo kornerra Realaren alde. Silva izango da korner hori jartzeko ardura izango duena. Jarriko du bertan errematatu dezake, azkenean ondo atera du talde frantsesak, ezker hegal horretan Van den Boomen baloiarekin, aurrerago eskuinera zabaldu nahi zuten, baina ondo moztu du baloia, bikain. Ezker hegal horretan Karrikaburuari hartzean, atzerago Robert Navarro Karrikaburu berriro ere, Karrikaburuk atzeraino lasaitasunarekin Igarraren bila, Igarrak atzera Jaurti nahi zuen, berriro ere, ezker hegal horretan Robert Navarro ezker hegaletik area ertzean sartu da, baina ondo kendu diote, jokaldi paregabea izan ziteke, baina azkenean ondo kentzea lortu du Diakite defentsak. Toulousena da baloria, erdigune horretan, ezker aldera zabaldu, Deagereren bila, berriro ere Van den Boomen baloiarekin. Atzera, Springsingen bila, atzeraino, eskuin hegal honetan, Rubeten bila. Rubetek erdira, ezker hegaleraino zabaldu, Deageren bila, aukera izan dezake erdiratzeko, erdiratu, eta ondo saltu du bertan Zubeldiak burua, Realak baloia berreskuratu, aurrera bertan Silbak baloia berreskuratu nahi zuen, baina berehala galdu du. Partida lasaia, lagun arteko bat izanik, espero da, ez izatea, ligako partida baten egoten den, maila edo intentsitate hori behintzat, gaurkoa proba moduko bat da, taldeko gazteak, taldekide berriak danak probatzeko, beraz hori espero da, partida guztian zehar, partida lasai bat, eta gure maila nola dagoen ikusteko aukera bat. Igarramendi baloiarekin, taldeko gaurko kapitaina. Eskuin hegalera, Zubeldiaren bila, Zubeldiak aurrera bertan Turrientes behasaindar gazteak Silbari pasa dio, Silbak Momoren eskuin hegal horretara bidali du baloia, Momok erdiratu dezake, baina Silbari pasa dio berriro ere, Silbak atzera, Ilarrak baloia, Silbari pasa dio, pase bikaina izan ziteken, baina Frantziako Toulouseko taldekideak
Arean sartuta daudenez, zaila izango da horrelako pasekin behintzat area barruan sartu eta hortik errematatu alizatea. Robert Navarrok baloia pasa nahi zuen, baina ez zaila ondo atera jokaldi horretan. Toulousek du berriro ere baloia. Atzera Dupe. Dupek ezkerrera zabaldu Nikolaisen. Nikolaisenek ezkerre galeraino Rugarden bila. Rugardek Van de Vumen aurkitu nahi zuen, baina Zubeldiak endu dio baloia, Zubeldiak Karrika bururi, barkatu Turrientesek Igarra. Igarrak aurrera Silbaren bila. Silbak eskuinera eman dezake, baina buelta eman, eta berriro ere Igarraren bila, Igarrak atzeraino, Turrientesek ezkerre galeraino. Diego Rico. Diego Ricok Robert Navarro aurkitu du erdigune horretan. Turrientesen bila, Turrientesek eskubita gara. Azkenean berriro ere baloia galdu dugu. Karrika buruk ezin izan du pase hori kontrolatu eta Toulousek aurrera jaurti duenez, azkenean Remiroren hanketan. Patxeko. Patxekok Igarrari pasa dio erdigune horretan. Igarrak burua altxa, atzera egingote du. Ez dago presarik, gainera esan dugu partida asterako beroa egiten duela, presarik ez dago, gaur probatxo bada, eta gauzak ondo egin behar dira, hasieratik, baina ez dago inungo presarik. Robert Navarro baloiarekin, Robert Navarrok eskuinetara, bertan Turrientes aurkitu nahi zuen, baina azkenean ez errez. Silva baloiarekin ezkerregal horretan, Diego Rico erdiratu dezake, eta azkenean Rufet defentsan eman du eta kanpora atera da. Realaren aldeko alboko sakea izango da. Diego Rico baloiarekin, Robert Navarrori ezker... Robert Navarrori pasa nahi zen, baina baloia luzeegi joan da, eta azkenean Dupek aterako du Toulousen aldeko ateko sakea izango da. Jokaldi honetan, jokaldi polita egiten ari zen Robert Navarro, baina Toulouseko 3 jokalari izanik zail xamartzuen berak bakarrik jokaldi hori egin, eta gainera azken erremate hori egitea. Ezkerregan Rugard. Rugardek aurrera Van de Vumenek buru altxa eta aurreraino baloia azkenean ez errez Remiroren eskuetara iritsiko da. Zubeldiak du baloia bere hanketan, aurrera, Turrientes Gorosabeli, berriro ere Turrientes, Gorosabel, Zubeldia. Zubeldiak ezkerretara, Patxekoren bila. Patxekok aurrera, bertan Karrika buru zuen, azkenean ez errez, atzera, Turrientesek atzeraino. Esan dugu, gaurkoan gazte asko ikusteko aukera izango dula, berriro ere gora dezagun, bigarren taldetik hilo diren, Turrientes, Karrika buru, Robert Navarro bera. Ikusten ditugu gaurkoan lehen 11 horretan, lehenengo sentsazio horiek hartzen, Imanolek pentsatzen dugu probatu egineko zituela, nola jokatzen duten ikusteko, eta horrez gain, etorri berri den Momo jokalaria ere. Toulousek du baloia eskuin egal horretan Rugardek atzeraino, azkenean Dupek zuen baloia, ezkerre egal horretan Nikolaisenek Rufeten bila, baloia azkenean atzeraino, berriro ere Nikolaisenek aurrean Spearrings aurkitu du. Atzera Diakitek Rugard. Aurrera egin nahi dute Nomoun bila, erdiratu dezakea, azkenean ondo sartu du Patxekok bertananka, buruz eman dio alderatu egin nahi zuen, baina ezin izan du, eta berriro berreskuratu dute, Rogerio da Silvak berreskuratu, erdiratu nahi zuen, baina azkenean ondo sartu du hanka bertan Patxekok, eta kasu honetan Toulousen aurkako kornerra izango da. Norgehiagokako lehenengo ordu laurdenera iristen ari garen honetan, hau da Toulousen lehenengo kornerra, eta Realak ere aukera bat izan du. Van de Vumenek jarriko du baloia
Jokoan buruz errematatu, azkenean Patxekoren ate horretatik gora joan da baloi hori. Remirok jarriko du baloia jokoan. Lasaitasun guztiarekin, baloia jarri, ezker horretan Patxekoren bila. Patxekok aurrera, bertan Ilarra aurkitu du, Ilarrak metroak ditu, korrika egiteko, aurrera egiten jarraitzen du. Buru altxatu, berak bakarrik, ezkerregal horretan Robert Navarro jaurti dezake, Duperen eskuetan amaitu du baloi horrek. San dezakegu lehen arrisku jokaldia izan dela, Robert Navarrok jaurtiketa egin du. Duperen eskueta joan da zuzenean, baina lehen arrisku jokaldia bezala ikusi genezake aurreko hori. Bertan baloiarekin burrukan Ilarra ezin izan du, kasu honetan Momo eskuin egal horretan burrukan. Ilarra oso aurrean ikusten dugu. Laizter itzuliko da bere postura. Ezkerregalean Toulousek jarraitzen du, Van de Bumek baloiarekin eskuin galerainoko Nounden bila. Honek ere aurrera egiten du, Rugardek aurki dezan, erdiratu du, luze egi eta ez da inor agertuko. Momok berreskuratuko du baloi hori, Momok buru altxa, berak bakarri jarraitu nahi du, azkenean alboko sake izango da Toulousen aurka. Osa, Toulousen alde. Hemen ikusten dugu berriro ere jokaldia, etzen erreza errematatzeko. Gainera, ezkerranka horrekin gelditu nahi izan du eta altxa egin zaio. Baina, izango ditugu, gaurkoan aukera gehiago ikusteko. Toulousek du baloia, Van de Bumenek ezkerregaleraino zabaldu, Rubeltek aurrera, Diaieren bila, Diaierek buru altxatu, erdiratu dezake, azkenean gertu, Diaierek berriro, jaurti, Remiroren eskuetara. Remirok ezker egal horretara, Diego Ricori atera dio baloi hori. Diego Ricok atzera, Patxekoren bila. Patxekok eskuinerago zabaldu Zubeldiaren bila. Berriro ere errepikapen honetan ikusten dugu nola jaurtiketa izan den, baina Remiroren eskuetara zuzenean joan da, Remiro ondo kokatuta zegoen porteri horretan, eta ez du inungo arazorik izan jaurtiketa hori bere eskuetan hartzeko. Eskuin egaletik erdira Zubeldiak du baloia, berriro ere Patxekok ezkerregal horretan, Bauru altxa, erdira karrikabururen bila, azkenean Robert Navarrok berreskuratu, Ilarrak du hanketan, baloi hori aurrera, Patxeko. Eskuin egalean, Gorosabelek berriro ere Silva aurkitu nahi zuen, Silvak azkenean ezin izan du baloi hori mantendu, Momok buruz eraman nahi zuen, azkenean ez errez, Toulouseko defentsak berriro ere berreskuratu du. Diakitek eskuin egalore da. Rugard ikusten dugu baloiarekin eskuin egal horretan aurrera egiten, Nomok du baloia, buru altxatu berriro ere Rugarden bila erdiratu, eta Zubeldiak eraman dugu baloia, kontu zorrelako alderaketetan. Ikusi dugunez, orain arte behintzat, ia 20. minutura iristen ari garen honetan, Toulousek eskuin egaletik egiten ditu eraso gehienak, Rugard eskuin egalak, aurrea hartzen du, goraino igotzen da, eta bera izaten da erdiraketak egitearen hartura duna, arrisku aukera gehienak alde horretatik etorri dira, talde frantsesetik behintzat. Momo baloiarekin, Turrientesek atzera, Ilarramendik ezkerregaleraino, Diego Rico aurkitu du bertan, Diego Ricok berriro ere atzera, Asier Ilarramendik du baloi hori, buru altxatu, lasai atzera, Zubeldiak aurreraino karrikaburu bilatu nahi zuen bertan, baina ez du asmatu pase horretan, eta azkenean Turrientes jokalari behasaindarrak egindako falta, kasu honetan De Jager kapitainari egindako falta. Hemen ikusten dugu aipatzen ari ginena, eskuin egaletik berriro ere, Rugardek eginduen 3. erdiraketa izan da, 3 izan dira guztira, alde horretatik etorri direnak eta arrisku egoera gehien
alde horretatik etortzen ari dira. Orain ere, eskuin egal honetan, Rugard, baloiarekin, atzeraino lasai, diakitek atezaina Duperi pasadio. Dupek ezker egalera, bertan Rubet aurkitu du, Rubetek erdira, berriro ere Rubet, Diakitek du baloia, Diakitek eskuinera zabaldu nahi zuen, ondo ibili da Robert Navarro bertan, berak berreskuratu du baloi hori, ezkerretara Karrikabururen bila, Karrikaburuk eskuineraino, Silva baloiarekin, Momo aurkitu dezake, Momo erdiratu dezake! Ondo atera da Dupe akzio horretan, Dupe atezainak ondo moztu du, aukera bikaina izan da, Momo ikusi dugu nola barruraino sartu den eta Karrikaburu prestegoen baloi hori errematatzeko, berriro ere hemen dugu errekipena, Silbak Momo aurkitu du, Momok atzera egina izuen Karrikaburu bilatuz, baina Dupek ondo moztu du pase hori eta gola izan ziteken jokaldi bat moztea lortu du. Jokoz kanpokoa. Realak jarriko du baloi hori berriro ere jokoan. Zubeldia. Zubeldiak eskuinera zabaldu dezake, bertan Gorosabelek erdira, Silbaren bila. Silbak Patxeko aurkitu du. Burua altxa, erdira, berriro ere Patxeko. Atzeraino, Zubeldia. Zubeldiak berriro ere Patxekori. Lasaitasun guztiarekin, Turrientesek Ilarra aurkitu du, ezkerrera gozabaldu Diego Rico buru altxa, atzera, aurrera, erdira azkenean, Turrientesek baloia izan zezaken, berreskuratu ondo, Zubeldia. Zubeldiak aurrera egin ditu metro batzuk, eskuinera zabaldu du Gorosabeleren bila, Gorosabelek Silba aurkitu nahi zuen, Gorosabel berriro atzera, Turrientesek atzeraino, Patxeko bilatu du bertan, Ilarra mendi buru altxa, Diego Ricori ezkerregal horretan erdiratu dezake, erdiratu, eta luze ez du inorra aurkitu, eta Toulouseen aldeko alboko sakea izango da. Etzen jokaldi txarra, bat ere jokaldi txarra, gainera Diego Ricori egin dioten pase hori ona izan da, eta erdiraketa motzago izan balitz, berriro ere aukera bikaina izan ziteken Realarentzat. Partida asterako esan dugu, gaur bero egiten duela Donostia alde honetan, bai Donosti eta baita ere nik uste dut Euskal Herriko beste puntu guztietan ere, zazpiterriak jortzear dira, 29 gradu egiten ditu, eta partida asterako esan dugu, gaurkoan ziurrenik udarateko tartetxoak izango dituztela, eta honako hau da. Zuen baimenarekin nik ere horretarako baliatuko ditut minututxo hauek.
Berriro ere jokalariak zelaian ikusten ditugu. Filimontaniar aipatu eta aipatu aritu naiz, leno, esanez Frantziako bigarren liga horretan entrenatzailek onena izendatu zutela, baina gure Imanol Alguazil ez da atzera gelditzen, aurreko urtean ere gogora ezagun, Europa Ligerako sailkapena lortu zuela Realak, aurten ere Europa Ligen gaude, eta Imanolek badu bertan zerikusirik. Hasi da jokoan berriro ere, ura erateko etenaldi horren ondoren, Toulousek du baloia, Karrikaburuk baloia berreskuratu, are hartzean aurrera egin dezake, berak jarraitzen du erdirapen luzea izan da, eta alboko sake izango da Toulousentzako, baina jokaldi arriskutsua izan ziteken hori, Karrikaburuk amaierara arte berak jokatu nahi izan du, eta azkenean erdirapena luze gelditu zaio, baina Realak beste abisu bat eman du partida honetan, eta ez dut uste gaur golea ikusi gabe geldituko garenik. Toulousek jarriko du baloi hori jokoan, ezkerregal horretan. Baloia berreskuratu, bikain, Turrientesek atzera. Atzekalde horretan Patxekok aurrera metroak egin, eskuin egal horretan Silva aurkitu nahi zuen, Silva ondo kontrolatu baloi hori, ondo jaitsi du, aurrera Gorosabelek erdiratu nahi izan, Momoren bila eta azkenean ezin Realaren aldeko partidako bigarren kornerra izango da. Berriro ere hemen ikusten dugu errepikapena. Atzerantz Gorosabelek pasana izan baloia, baina Toulouseko 3 defentsa zauden eta ezin izan dute ba. Baloia berreskuratu eskuin egal horretan azkenean falta. Realaren falta esan du epaileak. Kexu dira Realeko jokalariak, baina Toulouseko jokalaria bertan lurrean ikusten dugu. Kontua kontu, Silbak egindako falta. Norgehiagokaren 28. minutua, berriro ere Toulousek Dupek eskuinera zabaldu diakite. Atzera, Dupe berriro ere, ezkerre galera, Nikolaisek aurrera egin nahi ezkerre gal horretan, baina luzegi eta azkenean Realaren aldeko sake izango da Gorosabelek jarriko du jokoan. Aipatu eta aipatu aritu gara, Realaren gazteak eta etorri diren berriak, baina gogorarazi ezagun taldea utzi duten jokalariak ere izan direla. William Jose Betisera joan da, Januzaj, Sorloz zedituta zegoen eta itzuli eginda, Rafinharen kasuan bezala, Lucas Xangaldi, Kevin bioiek kontratua amaitu dute, William Jose Betisera joan da, barkatu hori esan dugu, Portu, Roberto López, Zaldua eta Guridik utzi dute aurten taldea. Silbari egindako falta. Ilarramendik erdigune horretan Silva aurkitu, berriro ere Ilarramendik atzeraino, Patxekok du baloia, Patxekok eskuinera, Zubeldiaren bila, Zubeldiak aurrera egin nahi, berriro ere atzeraino Patxekok burua altxa, ezkerretara zabaldu dezake, aurrera korrika jarraitzen du, Ilarra aurkitu nahi zuen, azkenean Robert Navarro baloiarekin ezkerregal horretan, erdira Karrikabururen bila, Karrikaburuko oraindik ere eskubitago zabaldu Gorosabelen bila, baina azkenean luze joan da, Toulousek inungo arazorik gabe berreskuratuko du baloi hori, berriro ere defentsan ezkerretara, Nikolaisen baloiarekin aurrera egin nahian, presioa bikain egiten ari dira lehenengo metro horietan Errealeko aurrelari horiek. Dupek eskubitara. Rubelt. Berriro ere Dupek du baloia. Dupek burua altxa, aurreraino egin nahi. Baina baloia erraz berreskuratuko du Zubeldiak kasu honetan. Toulousek izan ditu gaurkoan aukera batzuk, baina ez dugu hain erasoko ikusten.
Realak berak ere aukerak izan dituen arren garbirik ere ez dugu ikusi, 30 minutu igaro badira ere, baina aukerak sortzen ari dira eta arriskudunen bat ere ikusiko dugula ziur gaude behintzat. Gorosabelek atzera, Zubeldiak Patxeko ezkerrerago, buru altxa, aurrera egin nahi, ezkerretan Diego Rico aurkitu dezake, azkenean aurrera Robert Navarro altxa, Dupe! Etzen intentzio txarra, Robert Navarrok egin nahi zuen hori, baina azkenean ez ere ezan gelditu da saiakera hori, oraingoan eskuin egal horretan baloia galdu dute Tulusekoek, Diego Rico jarriko du, hori esaten ari nintzena, ez da aukera txarra izan, intentzio ere zen bat ere txarra, baina ezin ba, azken erremate hori aurkitu. Zubeldiak eskuin egalera Gorosabelek burua altxa, erdian Silva aurkitu du. Silva aurrera egiten du, Momo aurkitu dezake, ezin ondo kendu dio baloia. Berriro ere Tulusek baloi hori, Tulusek eskuin egalera zabaldu nahi du, Numoren bila, Remiro areatik aterata, sorbaldarekin eman dio, Numuk eskua eskatzen zuen, baina epaiak ez du inundik inora horrelakorik ikusi, beraz ez da ezer gertatu, Zubeldiak du baloia erdigune horretan. Zubeldiak Patxeko bilatu du, Patxekok aurrera egiten du burua altxa, kontuz jokalariarekin, eskuineraino Momo baloiarekin, eskuin egal horretan, burua altxa erdiratu dezake, berak ere jarraitu dezake, erdiratu, Ilarramendik ezin. Gaizki zuen horre errematea egiteko, gelditzeko agian aukera izan zetzaken, errematea egiteko aukera egin du berak, agian baloia gelditu izan balu hobeto izango litzateke, baina momentu horretan ez dago pentsatzeko aukera handirik eta atera zaiona erremate arraro xamar hori egitea izan da. Dupek ezkerregarera, Nikolaisenek aurrean Momo erdiratu ezake karrika bururen bila, eta Dupe berriro ere argi ikusi dugu jokaldi horretan, bigarren aldia da horrelako zerbait gertatzen dela, Momok atzera karrikaburu bilatu nahi izan, baina Dupe erdian sartzen da, eta bigarren aldiz jokaldi arriskutsua izan zezaken hori, ez ere zean utzi dut Dupe atezainak. Realak du baloia. Gorosabelek eskuineraino Momo aurkitu du bertan, baina luze joan zaio ez du gelditzerik izan, eta Tulusen. Begira hemen berriro ere, esaten genduen presioa ona dela Momok atzera, karrikabururen bila, eta ezin Dupe argi zegolako. Presioa, esan dugu Realeko aurrelariak oso ondo egiten ari direla Tuluseko defentsaren aurka, eta jada, badira 3-4 baloi bertan berreskuratu ditugunak. Horrekatik Tulusek ere ez du gaur jokatzeko aukera handirik izan. Diego Ricok baloia berreskuratu, Ilarramendik eskuinera zabaldu ezake Momoren bila, Momok burua altxa, atzera lasai, atzeraino Gorosabelek berriro ere Ilarramendi aurkitu du, Ilarramendik Silvak Turrientes, berriro ere Ilarramendi, Silva baloiarekin, eskuine galera, Momok aurrera egin dezake, bera bakarrik Tuluseko defentsaren aurka erdialdera sartzen ari da, azkenean ez errez, 3-ren aurka batek gutxitan egiten ditu gauza honak eta ezin Berriro ere berreskuratu du Tulusek baloia, Van der Boomen, eskuin egalon eta Rugardek burua altxa, erdira Van der Boomenen bila, Momok ondo kendu dio baloia onak honetan, Ilarramendik Silva aurkitu du, Silvak aurrera egin dezake, Silva area barruan jaurti, eta Tuluseko defentsan jo du baloi horrek, azkenean zer ezean gelditu da, baina beste behin Realeko jokalariak Tuluseko area barruan, beste behin jaurtiketa egiteko aukera horrekin, eta Realaren aldeko falta kasu honetan, baina esaten anitzen, beste behin arrisku egoera bat, azken erremate hori, azken arrisku argi hori falta zaigu,
baina iritsiko da, 35. minutura iritsi gara, momentuz Reala huts, Toulouse huts. Silva eta Ilarramendi ikusten ditugu baloi horren alboan. Ilarramendik jaurtiko duela ematen du, besoak altxata. Ea kapitainak erdirapen eder bat jarri eta errematatzerik dugun. Jokoan da baloia Ilarramendik erdiratu zuzenean atera jaurti. Eta Duperen ate horretatik gora joan da. Indar handiarekin jaurti eta azkenean kanpora. Toulousek baloia, eskuin egalean, Numuk buelta eman atzeraino, Rugarden bila, Rugardek erdira eman nahi zuen barde bumen aurka, baina berriro ere esan ari gara ze ondo egiten ari diren presioa Realako jokalari hauek, kasu honetan Turrientes Beasendar gaztea izan da, eta Realaren aldeko sakea, alboko sakea izan da. Errepikapenean ikusi dugu, nondik joan den falta hori eta Duperen atetik gora. Eskuin egalean. Euskin egal horretan erdiratu dezake, azkenean atzerago, azkenean Turrientesek Ilarra aurkitu du erdigune horretan, Ilarrak jarri Robert Navarro! Ezin ba! Berriro ere atetik gora joan zaigu. Aukera bikaina, kasu honetan, berriro ere errepikapen honetan ikusten dugu, Robert Navarrok gora jaurti duela. Gainera jokoz kanpokoa adierazi du epaileak, beraz inondik inora etzen aukera izango, baina ikusten dugu saiatzen ari garela berriro ere area barruan genden gure jokaldi bat egiten. Baloia berreskuratu, Silvak atzeraino, Turrientes Robert Navarro, Silvak berriro ere baloia, Turrientes Ilarramendi, Ilarramendik buru altxa, berriro ere Turrientesi atzera, Robert Navarro, Turrientesek buru altxa eta Zubeldiaren bila. Zubeldiak eskuinera zabaldu dezake, azkenean ez errez, atzera. Patxeko baloiarekin. Ilarramendik buru altxa, Zubeldia. Atzeraino, Patxeko du baloia ezkerre galeraino zabaldu, Diego Ricoren bila, Diego Rico berriro ere Ilarramendi aurkitu du bertan, Patxekok Zubeldiari. Eskuin egal horretan Gorosabelek baloia ondo jeitsi, Gorosabel bera bakarrik burua altxatzen du, azkenean Turrientesi atzera egitea erabaki du, Turrientesek erdiratu Diego Ricoren bila area ertz horretan, azkenean Toulousekoek berreskuratu dute baloi hori, eta kontuz kontraerasoa etorri litekelako, Diegere baloiarekin ikusten dugu ezkerregal horretan aurrera eginez, ondo jeitsi dira Realeko jokalariak, ondo izten bertan Turrientes eta Gorosabel, jaurtik eta kanpora, Patxekoren ezkerraldetik kanpora joan da. Eta naiz eta kanpora joan, arrisku aukera bat, kasu honetan kontraeraso batetik etorri dena. Naimuk jaurti egin du eta ez du zutoinen artean asmatu, baina arrisku jokaldi bat kontraeraso batetik etorri dena. Presioa aurrean ondo egiten dugu, baina kontraerasoak ez zaizkigu bat ere ondo ematen. Aurrean baloiarekin Robert Navarro, falta egin diote. Gard atzelariak, berriro ere Ilarra baloiarekin, Robert Navarro, herri aldera joanez, atzera Zubeldiaren bila. Toulouse gainera aipatu behar dugu, bigarren mailan egonda, aurten lehenengo mailan jokatuko du Frantzian, igoera hori lehenengo postuan amaituta lortu zuten, eta aipatu behar da Frantziako bigarren mailako errekor guztiak hautsi zituztela. Historian garaipen gehien lortu zituen taldea izan zen,
historiako gol kopuru handiena, bigarren mailan egon den gol kopuru handiena sartu zuen taldea izan zen 82 golekin, eta 49ko gola. Kontuz, karriko buruarea barruan baloiarekin, Dupek eskuz ondo jaso, ez du jaurtik eta ondo egiterik izan, eta azkenean berriro ere baloi horrek Duperen eskuetan amaitu du. Aipatzen ari nintzen eta honekin amaituko dut, 49ko golabera izan zutela, eta defentsa onena izan zutela, eta gaurkoan nabari da, naiz eta errez iristen ari garen area hartzera edo areara bertara, azken ekintza hori egitea asko kostatzen ari zaigu, eta hori beraien defentsen lanakatik ere izaten ari da. Toulousen aldeko alboko sakea da. Illarramendi baloiarekin, Diego Ricok atzera Patxekoren bila. Patxekok erdira, Zubeldia aurkitu du berriro ere Patxeko, buru altxa, erdian Urrientes, berriro ere Patxekok Illarrari, Illarrak eskuineraino Zubeldiaren bila. Zubeldiak baloia jeitsi, lasaitasun guztiarekin, ez dago presarik, lehenengo zatia amaitzeko 4 minutu falta dira, ezkerregalorenetan Diego Ricok buruz bilatu nahi zuen baloi hori, baina ez zen erreza, baloi hori kontrolatzeko eta ezin izan du Realeko jokalariak. Toulousek du baloia, Rugard eskuin hegalorretan, Van der Boomen atzeraino, Dupe atezainak baloia, ezkerretara Nikolaisen aurkitu du bertan, presio egiten ikusten dugu Momo, bikain presio horretan. Baloia berreskuratu dezake, kontu zirriste egin du eta azkenean ez errez. Illarramendi, arriskutsu izan ziteken hori, nahi baloiaren ondoan zegoen, irriste egin duenean, zorionez ez da ezer gertatu, Patxekok berak du orain ere baloia. Eta arriskutsuak izaten dira azken minutu hauek, eta gehien bat gu gola sartzen badugu ondo, baina guri gola sartzen badigute gaizki. Diego Ricok, Robert Navarroren bila, ezkerrera aurrera zabaldu dio berriro ere, ezin izango du baloi hori berreskuratu, bikain defentsan lanetan Toulouseko jokalaria, Van der Boomen erdi horretan, ezkerreta Rugardei zabalduta, Rugardeka aurrera egiten du atzeraino Duperen bila. Dupek baloia hanketan, erdira zabaldu. Baloiarekin Rogerio da Silva. Ezkerregal horretan aurrera egin ordez Nomu aurkitu du. Nomuk baloia atzera, Van der Boomen, Rugarde eskuin egal horretan, aukera nagusienak, Toulousen aukera nagusienak eskuin egal horretatik etorri dira, kasu honetan ezin izan dute zerrekin, Remiroren eskuetan baloia eskuin egalera zabaldu, Gorosabeli, 43. minutura iritsi gara, momentuz Realak Toulousek huts. Toulousen aldeko alboko sakea ezkerregal horretan, jokoan jarri dute berriro ere baloia, Da Silvak Van der Boomen. Van der Boomek aurrera, eskuina galonetan Numuren bila, Numuk aurrera egin dezake, area ertzean dago. Diego Rico ikusten dugu defentsan Remiroren eskuetara. Ez dakit jaurtik eta erdirak eta zerrote zen, baina azkenean Remiroren eskuetan amaitu du jokaldi horrek, berriro ere errepikapenean Numu ikusten dugu eskuin galorretan. Eta Remiro bizti ibili da, baloi horri hartzen. Eta esan dugu azken minutu hauetan gola sartzea ez dela albiste ona izango Realarentzat behintzat. Zubeldiak Patxekok aurrera egiten du burua altxata, kideren baten bila aurrera, zelai erdia gainditu du, bertan karrika burukatzera. Berriro ere Patxeko baloiarekin, Turrientesek eskubitara Zubeldiaren bila, Zubeldiak Illarramendik eskubitara Gorosabelen bila, eta epaiak adirazi du 45. minutuak igaro direla, eta atxeden aldira iritsi garela lehenengo lagun arteko honetan. Momentuz 45. minutuak igaro ondoren Realak huts, Toulousek huts. Esan dugu, intentsitate handirik gabeko lehenengo zati bat ikusi dugula, Realak aukera izan ditu,
Agian aurreko urteko demoraldiko amaieran gertatu konkretua duguna, bai da gaurkoan Realearenara 4.967 pertsona etorri dira, bigarren zatia bihandaia da, eskuin egalean baloia Toulousek, atzeraino Duperen bila, Dupek aurrera baloia berreskuratu nahian bikain atzera. Toulouseko jokalaria lurrean ikusten dugu. Merino bera ere oraintxe ikusten ari gara, beraz, bai, esan dezakegu goiti bera aldatu dela, taldea. Merinok baloia, Merinok eskubitara zabaldu. Eskuineraino bertan Solaren bila. Bigarren taldetik hilo den gazteetako bat da hau ere. Baloiarekin Reala aurrera. Bertan bila. Carlos Fernández egoen bertan, baina luzegi joan zaio. Ezin ba, baloioi guretzako izan. Dupek jarri du baloia. Dupek bere jokalarien bila. Atzeraino berriro ere Realaren aldeko kornerra kasu honetan. Izan zitekena, alboko sakean geratu da azkenean, ez errez. Aritza Lustondok erdira Merinoren bila. Merinok ezkerregala horretara zabaldu. Baloia azkenean atzeraino. Aritz Lustondok berriro ere. Aritz Lustondok burua altxatu aurreraino egin nahi zuen. Merinoren bila joan da, orain bai Merinok buruz kontrolatu bera jeitsi du baloi hori. Merinok eskuinera, Solak erdiratu dezake, Solak erdiratu! Eta ez ere zean gelditu da jokalde hori, erdirak eta bikaina izan da Realeko hainbat jokalari area barruan ere bat zeuden, baina Toulouseko jokalariek azkenean baloi hori ateratzea lortu dute. 47. minutu honetan Realaren lehenengo arrisku jokaldia izan dena ikusi berri dugu. Toulouse baloiarekin, Da Silva. Da Silva aurrera egiten du, bikain kendu diote baloia, Sola baloiarekin azkenean, Solak buelta eman, ezkerretara. Lenormand. Lenormandek Aritz Lustondori, buru altxa Solari. Solak ezin izan du. Kanpora bota du azkenean Toulousen aldekoa. Berriro ere errepikapenean ikusten dugu Merinok eskuinetara zabaldu du, Solak erdiratu, eta Solak erdiratu duen hori ere errematatzeko puntuan egon gara, baina azkenean ezin izan dugu, Mauna Zelaia izan da, erremate hori egitera iaia iritsi den jokalaria, baina azkenean baloia egal batetik besteraino igaro da, baina lehen arrisku jokaldia 47. minutu honetan. Dupek baloia zabaldu, Diakitek erdira Van de Boonen. Van de Boomenek atzera Spirings. Eskuin egal horretan Ruvelten bila. Ruveltek aurrera, Van de Boomen berriro ere. Numuke erdiratu dezake, Lenormanden hanketan jodu azkenean Remiroren eskuetara. Zubi aurreren eskuetara, barkatu, atezain ere aldatu dute. Lenormandek zubi aurrek burua altxa, erdira. Atzeraino Aritz Lustondo baloiarekin, Aritz Lustondok Solari, Solak Toulouseko jokalari batean jo, eta azkenean Realaren aldeko alboko sake izango da. Aipatu baita ere, Brais Mendez ikusten dugula zelaian, partida asterako esan dugu, aurtengo fitxaje berrietako bat dela.
jokalari, 25 urteko jokalari hau Celta de Vigotik etorri da, 2017ko iraiaren 21ean egin zuen bere debuta lehenengo mailan, eta 2017 amaitzeko titularitatea ere lortu zuen. Manguzelai eskubitan solak erdiratu, eta azkenean duperentzako sake izango da, beste ben eskuino egal horretatik arrisku jokaldi bat egin du Realak, solak berriro ere erdirak eta kasu honetan etzaio bestean bezain besteko erdirak eta ona atera, baina ari gara arera gerturatzen, jokaldiak ere arriskuan bilakatzen, baina azken erremate hori falta zaigu. Oraindik ere denbora dago, 50. minutuan baikaude, momentuz Realak huts, Toulousek ere huts. Merino baloiarekin, Merinok ezkerre galera zabaldu, erdiratu dezakez, berak bakarrik jarraitzen du baloi horrekin, berak bakarrik Toulouseko 3 defentsena aurka, azkenean Merinori berriro ere atzera pasadio baloi hori. Brais Mendez bera baloiarekin. Merinok berriro ere. Carlos Fernandezek bertan baloia galdu du eta azkenean Toulousek berreskuratu. Carlos Fernandezek izan dezake dupe, ondo atera da. Horrelako akatsak baliatu egin daitezke, Nikola Izanek motz pasadio duperi. Eta bertan zegoen Carlos Fernandez, baina azkenean ezin izan du baloi hori lapurtu. Toulousek du baloia. Aurrera egiten du Diakitek. Buelta eman. Bertan ondo ezker egaleraino. Ezker egaletik erdira. Da Silvaren bila. Da Silvak berriro ere ezker egalean aurkitu du. Baloi hori berak bakarri du. Sola aurre egin nahian irrikstatu eginda. Toulousek atzeraino. Van den Boomen. Eskuin egalean. Numonen bila. Baloia jaitsi du, baina azkenean atzeraino. Presari gabe, ari da jokatzen Toulouse kontuz, area barruan azkenean ez da arriskurik izango, jokoz kanpokoa. Esan baitu epaileak. Beroketa ariketetan ere Realeko beste bit jokalari ikusten ditugu, orain arte aldaketak ikusi ditugu, zelaia erabat eraberritu da, atezainetik hasi eta aurrelarira arte. Baloiaren burukan Carlos Fernandez, baloia jaitsi nahi zuen, baina Toulouseko jokalariak lapurtu dio. Van den Boomen baloiarekin erdigune horretan Da Silvak buelta eman, eta aurrera jarraitzen du korrika, eskuin egal horretan, jaurti egin dezake, erdiratu ere bai Da Silva, eta ondo bertan Lenormandek ondo babestu du, ondo itxi du, eta ez du utzi jaurtiketa hori gertaz edin. Merino baloiarekin. Merinok buru altxa, honek ere ez du inungo presarik, atzeraino Aritze Lustondoren bila. Kontuz, arriskoa izan daiteke eta Toulouseko jokalaria Van den Boomenen bila area barruan bakarrik baitzegoen, baina ondo babestu dute baloi hori, azkenean ezer ezan gelditu da, Merinok du erdigune horretan baloia burua altxa, kontuz Van den Boomen bueltan zetorrelako ezkerregal horretara zabaldu, atzera ezkerregalean, berriro ere Merinok baloia. Merinok burua altxa, atzeraino Lenormand. Lenormandek baloia burua altxatzen du aurreraino, baina ez errez azkenean duperen eskuetara joan da baloi hori. Ezkerregal horretan burukan, bikain baloiak entzeko, Martin ikusten dugu bertan Toulouseko jokalariarekin burukan presioa eginez, lehenengo zatian bezala aurrelariek presioa eginez, azke Elustondok ondo babestu, Toulousekoek berreskuratu dute baina baloi hori. Van den Boomen erdian Martinek ondo babestu eta duperen hanketan. Philippe Montanier
pantailan oraintxe bertan. Behin eta berriz esan dugu, baina bigarren zatian sartu baldin mazarete, berriro ere gogorarazten dugu, jakingo duzu realtzaleak baldin mazarete behintzat 2013an berari esker, o bere taldeari esker Championsera sailkatu inela. 2 urte egon zen, realean, gaur bere etxea izan zen hartara itzuli da, eta 2021 batean iritsi zen Toulouseen aulkira, bigarren mailan zeuden Toulouseko kideak, eta Philippe Montanierren entrenamendu eta Philippe Montanierri esker, bere izan zen behintzat partaide handienetariko bat, lehenengo bulkatu zuten bigarren mailan, kontuz arrisku aukera izan liteke atzera jaurtik eta baina ezer ezan gelditu da. Esaten ari nintzena, barkatu zaidazue. Bigarren maila horretan hartu zuen taldea eta aurten lehenengo mailara igo dira, lehenengo bukatu zuten sailkapen nagusi horretan eta aipatu dugu errekor guztiak ere hautsi zituztela. Zergatik, gol gehien historian, bigarren mailan gol gehien sartu zituen taldea izan zelako, 82 golekin, historian bigarren mailan garaipen gehien lortu zituen taldea izan zelako, eta defentsa honena ere izendatu zutelako. Toulousek du baloia, Van den Boomen, atzeraino, Nikolaisenen bila, eskuinera zabaldu, Rualtek burua atxa, berriro ere atzeraino, Van den Boomen erdi horretan, irristatu eginda buruz moztu zezaken, ondo hemen eskuin aldean, Manguezak du baloia azkenean ezin. Ondo atera du Nikolaisenek baloi hori, alboko sakea izango da Realaren alde. Imanol Alguazi, honek ere ez du gutxi egin regalakatik, beste behin Europako liga horretan egongo gara aurten ere leian. Taldeak izugarrizko denboraldia egin zuen aurreko urtean, denboraldi bikaina egian bai azpimarratzekoa dela azkeneko jardunaldi horietan puntu batzuk ies egin zigutela. Gol aukerak izaten ditugu, baina ez dugu azken erremate hori egiteko aukera garbirik edo izaten. Espero dugu aurten hori pixka bat aldatu izana edo aldatzen hasi izanak, gaurko partidan oraindik behintzat ez dugu golik izan, hala ere aukerak ikusi ditugu, aukera onak izan ere, eta ni behintzat, zuek ez dakit, ni behintzat gola kantatzeko gogoz etorri naiz, beraz, espero dut, bat behintzat egotea. Gehiago badira, hobeto, badakizue, partidak irabazteko irabazleak, baina gol bat gehiago sartu behar dela, beraz, bat behintzat sartu behar dugu oraingoan. Zubi aurre baloiarekin. Lenormandek buru altxa, Aritz Elustondori, pasadio Aritz Elustondok aurrera egiten ditu metro batzuk, erdigune horretan, azkenen atzeraino berriro ere. Ezkerre galeraino zabaldu, erdiratu dezake, erdiratu, ez da erdiraketa ona izan, azkenen Duperen sakea izango da. Jarri dute berriro ere baloia jokoan, baina kontuz horrelako paseak ez dira onak izaten, hau da, area barruan zaudenean eta aurkariak halako presioa egiten ari direnean ez da ohikoena eta ez da onena izaten behintzat berriro ere atezainari egoera horretan pasatzea, baina azkenean zorte honez beraientzako behintzat Realak ez du hori baliatzen jakin. Aritz Elustondo, Lenormandi pasadio baloi hori. Lenormandek burua altxa, berriro ere Aritz Elustondori. Bideo batez aipatu, partida hasieran esan dugu, baina agian batzuk berandugo egingo zenuten gurekin bat, eta gogoratu salgai daudela jada Realaren denda ofizialetan 2022-2023ko denboraldin taldek erabiliko dituen elastiko praka eta galtzerdiak. Atzo arte online dendan zeuden bakarrik salgai, baino jada gaurtik, partida aurre honetatik, jada dendetan badaukeztua erosteko aukera hori, beraz, badakizue datorren astetik aurrera, aukera hori duzue.
Toulousek jarriko du berriro ere baloi hori jokoan, eskuin hegal horretan. Kideren baten bila, azkenean erdigune horretan Spearing aurkitu du. Realeko jokalariak ondo berreskuratu dute, azkenean bai, gure aldeko sake izango da. Bertan burrukan bikain aritu da, Gomez jokalaria. Gomez bera izango da, baloia jokoan jartzeko arduraduna, Merinok ondo jeitsi, azkenean atzeraino Lenormanden bila, Lenormandek zubi aurre. Zubi aurrek Aritz Elustondori, Aritz Elustondok buru altxa erdigune horretan, Brais Mendezek pasatzen utzi, eskuin hegal horretan, Manguruna zelaia, azkenean ez errez Toloseko da Silbari pasadio, Toulouseko da Silbak aurrera jarraitu nahian, bikain Sola, akzio horretan, Solari berriro ere eskuin hegal horretan erdiratu dezake, eta Toulouseko jokalarian jodu baloi horrek publikoak eskua zela adierazten du, baina epaiak ez du horrelakorik adierazi. Merino are hartzean, baloia galtzeko puntuan, baina ondo berreskuratu du Carlos Fernandezek baloi hori, Carlos Fernandezek Zarateri, Merinok berriro ere baloia. Merinok Zarateri, Zaratek buru altxa. Atzeraino Solaren bila. Elustondo, Lenormand izabaldu. Lenormandek berriro ere Merino aurkitu herri horretan, Carlos Fernandez aurkitu nahi du, Carlos Fernandez arean jaurti eta ezin bai jaurtiketa honetan ere dupe gainditu. Berriro ere area barruan daude, kontu zarriskua izan daiteke, eta azkenean ez errez atzera pase egin nahi zuen, baina berriro ere errepikapeanean ikusteko aukera izango dugu, kasu honetan Carlos Fernandezen akzioa izan da, jaurti du, dupek eskua bikain atera du, baina hor ikusterik izan ez duguna da, berriro ere Realak aukera izan duela, baina Toulouseko atzelariak argi ibili dira eta baloia alderatzea lortu dute. Hala ere, 62. minutuan, bigarren zatian jada laugarren aukera izan ziteken hori. Agian hemen errepikapen honetan ikusiko dugu, eskubietara Solari zabaldu, Solak erdiratu, eta hor esaten genuen ikusleek behintzat kexa izan dutela, eskua iruditu zaiela, ez dakit zuek zer deritzu zuen, baina epaiak ez du alakorik adierazi, beraz, momentuz, 63. minutura iristera goatzen honetan, Realak huts, Toulousek huts. Toulousek du baloia atzealde horretan, erdira, kapitainak baloia, Van den Boomen itzuli ezkerre hegal honetara. Hemen errepikapena Carlos Fernandez ikusi dugu baloi horrekin, berriro ere jaurtiketa ikusten ari gara, baina Dupek gaurkoan gainera izan ditu 3 bat akzio, baloia bikain atera dituenak eta arriskuak ezerezean utzi dituenak, eta egia esateko atezain, Toulouseko atezaina partida bikaina egiten ari dela, iruditzen zaigu. Eskuin hegalean. Maguna zelaiak atzera Sola. Atzeraino Aritz Elustondo, Lenormand. Lenormandek burua altxa, hor bertan presioa egiten ikusten dugu. Onaui. Aritz Elustondok erdira. Dezaratek Merinori, Dezaratek du berriro baloia, Dezaratek Aritz Elustondori atzera. Venga, Dezarate aurrera ezin izan du. Van den Boomen erdian sartu zaio eta Arraro Xamar jaurti du. Eta aldaketak datoz Toulousen taldean. Realak ez bezala, Realak atxeen aldia baliatu du aldaketa horiek egiteko. Toulouseko jokalariak bestalde, orain egin dute aldaketa.
bederatzi jokalarik utzi dute zelaia, eta beste bederatzik hartuko dute orain beraien postua. Hirurogeita bosgarren minutu ura iritsi gara, ura erateko beste tarte bat izango da honako hau. 8:30 eta oraindik ez du gradu bat bera ere jeitsi, 7etan 29 gradurekin hasi gara, 8:30 dira, 29 gradu egiten ditu. Gainera hemen Euskal Herrian ez da ohikoa horrelako denboraldia egitea, beroa, baina ez hainbeste, gaurko eguna bezain beste behintzat. Eta behar dute bai horrelako atsedenaldia gure jokalari hauek. Nik ere, aurrekoan bezala, horretarako baliatuko dut. Ikusten dugu bai, gu ere antzeko gaude, emakume hori bezala beroak jota, jokalariak pentsatzen dut gu baino okerrago egon direla, baina oraindik ere partida geratzen da, oraindik ere beste hainbeste aukera sortu behar dituzte, eta baita aukera horiek baliatu ere. Ze orain arte, area ertzean eta area barruan hainbatetan izan gara, baina ez dugu azken erremate hori egiterik izan. Orain ikusleak ikusten ari garela berriro ere esango dut, gaurkoan kontuan izanik uztaila dela, jende oporretan dagoela, gainera eguraldi bikain horrekin jendea ondartzan ere egongo zela, 4.967 pertsona gerturatu dira Reale Arenara, urteko lehenengo lagunarteko honetaz gozatzeko. Realak atera du baloia, Aritz Elustondo. Aritz Elustondok burua altxatu, erdigune horretara Zarateren bila, Zaratek berriro ere Aritz Elustondo, Aritz Elustondok Zarate berriro ere. Ezker egaleraino, Gomezen bila, Gomezek aurrera Merino aurkitu du, Merinok buelta eman du, baina azkenean bera bakarrik nahasteko zorian egonda, ondo berreskuratu Toulousek baloi hori. Alboko sake izango da Realarentzat. Jokoan da berriro ere baloia, Sola eskuin egalorretan atzera Aritz Elustondo. Aritz Elustondok eskoa altxatu. Azkenean Lenormand. Lenormandek Zarateren bila erdigune horretan. Zaratek Merinori, Merinok aurreraino, Carlos Fernandezen bila, Carlos Fernandezek berriro ere atzera Aritz Elustondo. Sola eskuin egalorretan. Solak atzera. Aritz Elustondok buru altxa, ezker egaleraino bidali du baloi hori, ondo jeitsi, Merinoren bila, Merinok buru altxa, Zarateri pasadio, Zarate berriro ere Merinori, Zarate berriro ere baloiarekin, ezker egalera zabaldu, erdiratu dezake buru altxatu du, erdiratu den du Carlos Fernandez dago inguru horretan, baina bikain atera du Toulouseko defentsak baloi hori, inungo arriskurik gabe. Atzeraino, Aritz Elustondo. Aritz Elustondok aurrera, zerrez, atzeraino Carlos Fernandezek bidali du berriro ere. Merinok ezker egalera zabaldu du, erdiratu dezake berriro ere, Merino area ertzean jaurti dezake Carlos Fernandezek jaurti, eta defentsan jo du baloi horrek. Etzen oso jaurtik eta indartsua izango, aurpegian eman baitio, eta ez du inungo arazorik eduki Toulouseko defentsak baloi horren ondoren. Berriro ere ezker egaletik ari da Reala saiakera egiten erdiratu Carlos Fernandezek ez du ondo kontrolatu baloi hori, berriro ere Toulouseko jokalarien hanketan izango da, atzeraino lasai gizonak oraindik ere denbora gelditzen baita, Merinok baloia erdigun horretan, burua altxa, kideen bila,
Eskuin egaleraino. Eskuin egalean Maguna Zelaia baloiarekin solari jaurti nahi zion kasu honetan, baina irriste egin du. Gaurkoan irriste egiten duen hirugarren jokalaria da. Ez dakit Zelaia irristako egongo ote den edo ohitura galduta ote gauden jada. Toulousek du berriro ere baloia atzeraino. Toulouseko gaurko protagonista izaten ari denari iritsi zaio baloia berriro ere defentsari pasatzeko. Eskuin egalean. 70. minutura iritsi gara, Realak huts, Toulousek huts. Bigarren zati honetan bikain hasi gara, aukerak sortzen ere hasi gara, azken errematea falta, ea lortzen ote dugun. Bikain presioan sola, ez da ezer gertatu ordu erdirak eta Toulousen aldetik luze gelditukete da, kontuz Gomez erori egin baita eta bakarrik utzi du Toulouseko jokalaria. Ondo hanka sartuta Merino. Kornerra izango da Toulousen aldekoa, partidako bigarren kornerra. Horrek ere zerbait esan nahi du, Toulouse ez da hainbeste iristen ari, bigarren kornerra bakarrik baita beraien alde, jaurtiketak ere 3 ditut nik hemen jarrita, atera 2 bakarrik. Baina iristen direnean egia da gu baino, enuke esango indartsuago, baina bai kontundentzi gehiagorekin iristen direla. Ondo atera du Realak baloi hori, hala ere errez berreskuratu du talde frantziarrak. Atzeraino. Ezker hegal horretan, Didier. Didierrek aurrera. Baloiarekin jarraitzen du, ondo sola. Ondo berreskuratuta baloi hori Merinok eskuinera. Eta falta egin diote Brais Mendezi. Momo ikusi dugu, lehenengo zatian, Brais Mendez ikusten ari gara bigarren zatian, azkeneko berrikuntzak. Berrikuntzak, ez jaztu egokerra hartu, berrikuntzak kanpoko taldetik etorri direnei adierazita behintzat, hau da, badakigu gazteak igo direla, horiek ere ikusten ari gara, ba orain bigarren zatian adibidez, atezainetik hasita. Aritzen Lustondo baloi horrekin, erdira Zarateren bila, beste gazte bat, Lenormandek aurrera egiten du metro batzuk, ezkerre galeraino zabalduta baloi hori, aurrera Merinoren bila Merino, area barruan, baina erdirak eta jaurtiketa moduko bat izan da, ez dute gaurkoan dupe lo harrapatuko behintzat. Toulousek berreskuratu du eskuine galean baloia, presio egiten Realeko jokalariak, baina nahi duena egiten ari da Keben jokalari hori. Area ertzean Toulouse. Lenormanda atera da presioa egitera. Atzeraino azkenean Toulousek baloia ezkerrera. Mabuk atzeraino. Duperen bila. Eskuinera zabaldu. Aurrera, solak buruz ondo moztu, baloia hor gelditu da, ondo jaitsi du, kasu honetan, Maguna Zelaiak. Azkenean falta, Realaren alde. Philippe Montanier, gaurko partidako protagonistaetako bat, zer esango dugu ba, etxera itzulita, hemen lortu zuena lortuta, eta Toulousekin lortzen ari dena ikusita. Lehenengo mailara igotzea lortu du, talde frantsesa, eta gainera kontratua urtebete luzatu diote horri esker, 2023 arte zuen kontratua, eta 2024 arte luzatu diote, aurreko denboraldian talde frantziar honekin lortutakoagatik. Falta izan da, Realaren alde, Carlos Fernandez egin diotena. Brais Mendez ikusten dugu baloi horren ondoan, eta Kortajarena eta Marton Zelaia hartzeko gogoz. Brais Mendez baloia jaurtitzeko, erdiratu, eta ondo atera du
Toulouseko atzelariak inungo arazorik gabe ez zegoen Errealeko jokalaririk bertan errematatzeko eta inungo arriskurik gabe kontra erasoa izan daiteken jokaldia baliatuz, ondo buruz moztuta bikain Brais Mendezek falta data duen berberak. Kexo dira, esanez Toulouseko jokalariak ikutu dela azken, baina kontua azkenean epaileak esan duena izan da, kornerra izango dela Toulousen alde, hirugarren kornerra, partidako beraien hirugarren kornerra. Jokoan jarri dute baloia, jende asko bertan eta gola! Ez da posible. Ez da posible, gutxitan iritsi dira, jokaldi aldrebe xamar bat erdiratu du, gero ezerezean gelditu da baloi hori eta azkenean baliatu dute partidako lehenengo gola egiteko 75. minutu honetan. Ez da sake bikainik eta izan eta errematea bera ere ez da ba, beste ezer izan, baina azkenean kontua kontu, baloia barrura joan da, Errealeko jokalariak begira ikusi ditugu, ez dute ondo defenditu akzio hori, eta Toulousek horrelako akzio batean gola sartu digu 76. minutuan, Realak huts, Toulousek bat, eta arrisku handirik ez zuen sake batean. Aldaketa bikoitza, Kortajarena eta Marton, Maguna Zelaia eta Gomezen ordez. Zubiaurrek du baloia. Zubiaurrek Lenormandi. Lenormandek aurrera jarraitzen du. Burua altxa. Aritz Elustondori. Aritz Elustondok Zarateren bila erdigun horretan, Zaratek biren aurka ezin ba ezer egin eta azkenean Toulousen aldeko alboko sakea izango da. Berriro ere jokoan baloia, Toulouseko jokalariak de Jagerrek aurrera egin, kontuz arrisku jokaldi bat izan daitekelako, Txabik atzera egin eta gora joan delako, baina haze jokaldia ere oraingo honetan egin dutena, haze arriskua eta bigarrena izan zitekeena. Berriro ere, kasu honetan laugarren kornerra izango da Toulousen alde, aurrekoan badakigu zer gertatu duen, ea zer gertatzen den honak honetan, ea hobeto, defentsan hobeto aritzen garen, eta atera dute motzean kasu honetan, atzeraino bidali behar izan dute, presioan bikainari baitzen Kortajarena jokalaria. Berriro ere erdiratuko du zerrematean. Solak ia bakarrik utzi du jokalaria, baina zorionez errematea, Daljingaren errematea ez da ona izan, eta oraingo honetan ere kanpora. Zubiaurre ikusten dugu bere atzelariekin hitz egiten. Azkeneko 5 minutuak ez dira Realarentzako bikainak izan, begira hemen ikusten dugu berriro Txaibi errepikapenean eta nola jaurti duen Rualtek, baina azkenean zorionez ez ere zean gelditu den jokaldia izan da. Toulousek du baloia berriro ere ondo moztuta Brais Mendezek, eskubitara zabaldu du Kortajarenaren bila, Kortajarenak, Merino Kortajarenak berriro ere atzera, Solak du baloia, falta Realaren alde. Hemen berriro ere errepikapena ikusten ari gara erdiraketan, hor zorionez erremate txarra egin du, baina berriro ere ia bakarrik zegoen, porteri horren aurrean aurretik ez baizuen jokalaririk atzetik babesten ari zen, Sola, baita ere, eta gainera ez zegoen gertu, hor ikusi dezakezuen moduan.
azkenen minutetan, kontuz arrisku jokaldi bat aukera bikaina izan zitekenan, bertan Gomezek erdirak eta egin du, baina ez ere zen gelditu dena, berriro ere Toulousek baloia ondo berreskuratzen ari gara, Kortajarenak eskuin egal horretan, presioa egiten jarraitzen du, Toulousek jarraitzen du jokalariekin, esan bar dena da, Toulousi jokalariak aldatzeak on egin diola, aurrekoekin ez zuen alako arriskuri sortzen eta kontuz Txaibi ikusten dugulako berriro ere ezker egal horretan baloiarekin, atzera, defentsaren bila, Diarrak erdira. Kontuz Txaibik berreskuratu dezakelako, bikain Brais Mendez akzio horretan baloia berreskuratuz, txalo artean jaso dute ikusleek. Goratu ezagun, orain dela gutxi iritsi den erdilaria dela, Celta de Vigotik etorri den erdilaria. 2017an egin zuen debuta lehenengo mailan, jokalari honek 25 urte ditu. Lehenengo gola Atletiken aurka sartu zuen 2018ko martxoaren 31an. Guztira 166 partidu jokatu zituen Celta de Vigorekin eta 22 gol egin zituen. Toulousek berreskuratu du baloia. Aurre horretan jarraitzen du Diarrak baloiarekin, presioa egin diote, azkenean berreskuratu du Mabuk. Berriro ere Diarra, aurrean ondo, bikain Kortajarenak baloiarekin jarraitzen du eskuin egal horretan, baina Toulouseko bi jokalari ditu gainean, aurrera egin nahi zuen Carlos Fernandezi baloi hori pasatzeko, baina zer ezan gelditu da jokaldi horri. Berriro ere berreskuratu du talde frantziarrak baloia. Eskitak atzeraino bidalita orain aurrera jokoz kanpokoa izango da. Realaren alde. Gomez ezker egal horretan aurrera Merinori pasa nahi zion, baina luze joan da. Toulouseko jokalariak Dupek Diarrari. Diarrak aurrera jarraitzen du baloiarekin. Presioan ondo ari garen arren, azken minutuetan. Ez gara, defentsan hain ondoari. Zubia horrek baloia. Baina jokoz kanpokoa berriro ere Toulousi esan dietena. Imanol ikusten dugu. Jokaldiak aztertzen, lehen ere jokalariei zalpenak ematen ere ikusi dugu. Lenormand, Aritz Eluztondorekin. Aritz Eluztondok berriro Lenormandi. Buru altxa, ezkerreraino, Merino jeitsita bere postutik. Berriro ere Merino, dezarate du hor alboan, atzean bestelan Lenormand, atzera egiteko autua hartu du. Ezkerregalera berriro ere Merinok baloia erdigun horretan. Aritz Eluztondok buru altxa. Kortajarenaren bila, Kortajarenak sola aurkitu du atze horretan. Berriro ere Aritz Eluztondok Lenormandi. Eta Lenormandek atzeraino zubia aurreren bila. Bigarren zatiko lehenengo minutuetan ikusi dugu, arrisku egoera asko sortu ditugu. Azken errematea egiteko gutxi falta izan zaigu. Aukera bikainak ere sortu ditugu, bai lehenengo zatian, bai bigarrenean. Batzuk Dupek ondo saiestutakoak izan dira. Baina momentuz lehen lagun arteko honetan, lehen urteko azkeneko partiden dinamikekin jarraitzen dugu, azken errematetxo hori falta da. Eta kontuz berriro ere arriskoa dagoelako Toulouseko jokalarien aldetik, kontuz area barruan bakarri jokalaria, eta Aritz Eluztondok kendu du baloi hori gainetik. Eta kornea erra izango da, Toulouseko jokalarien alde, hala ere Realeko jokalariak ez daude. Gustura, Filip Montanier orain ikusten dugu, aulkira inguratu dela, eta Txaibi izango da, kornerra jarriko duena, gogora dezagun Toulouseko lehen gola kornerretik, beraiek izan duten hirugarren korner horretatik iritsi dela, bosgarrena da, Txaibik berak jarri du jokoan, ez da izugarrizko erdiraketa izan, baina ez dugu ondo defenditu, eta gola sartu da. Berriro ere jokoan errematatu dezakete ondo buruz orain atera duena Marton izan da, alboko sake izango da Toulousentzako, baina gola bai, mutilak, gola ondo atera da. Parkatu azkenean falta adierazti du epaileak. Aritz Elustondo.
Buru altxa, eskuin egalera Solaren bila. Solak erdigunera, Carlos Fernández bila, Carlos Fernándezek Brais Mendez aurkitu du eskuin egaloretan, baina bera bakarri dago Frantziako Toulouseko 3 jokalarekin azkenean atzera egin behar izan du, ezker egalera zabaldu, ezker egaleraino berriro ere Merino baloiarekin, Merinok baloia zapaldu, aurrera Brais Mendezek aurrerago, baina ezin ba, Realeko jokalaria bertan aurkitu. Meriroren falta pitatu dute orain, Toulouseko ekazkar atera nahi zuten, baina epaiak ez dio utzi, eta berriro ere atera beharko dute, baina falta izango da Toulousen alde. Hemen ikusten dugu berriro ere errepikapena, ikusten dezuenez jaurti eta Aritze Lustondok atera du, buruarekin atera du, baina hor kexu ziren jokalariak esanez etzela kornerra. Brais Mendez, bera bakarrik, Toulouseko 3 aurkarirekin Kortajarena atzeti zuen, baina ondo kendu dio baloia kasu honetan Kebenek. Kebenek aurrera jarraitzen du, berriro ere berak berreskuratu, luze joan zaio kontrol hori, Solak aterako du alboko sakea. Lenormandek burua altxa eta lasaitasun osoz, ezker egaleraino Gomezen bila, Gomezek aurrera Merino aurkitu du egal horretan, baina pasea ez da ona izan eta berriro ere arriskutsua izan daiteke, Gomez ondo presioan, baina Toulousek jarraitzen du baloiarekin, ondo Gomez. Eta azkenean Lenormandek atera eta alboko sakea Toulousentzako, azkeneko minutuetan Toulouse talde frantziarra da aukera gehien sortzen ari dena, aldaketak Toulousei on egin die, talde aldatu dutenetik askoz erasokorrago ari dira, gehiago asmatzen ari dira bai egal batean eta bai bestean, egaletatik sartu eta erdiraketak egiten dituzte, baita baloia erdiratu eta jaurtiketak are ertzetik egiten saiatu, kasu honetan ikusten ari garena bezala, eta arriskua ondo Aritze Lustondo jokaldi horretan defentsan, beste alderaino duperentzako baloi hori bidaltzen, baina esaten ari ginena askoz ere erasokorrago ari dira, hobeto ikusten ditugu, erosoago ikusten ditugu, eta gu berriz guztiz kontrako. Hala ere, ari gara jokaldi batzuk ateratzen, eta lehenengo 10 minutuetan arrisku egoera bikainak sortu ditugu, baina ez dugu errematatzea lortzen, falta zaigu azkeneko hori, azkeneko erremate hori edo, baina oraindik ere gutxi gelditzen da, 3 minutu gelditzen dira, baina oraindik ere ez da amaitu hau, partida gelditzen da, eta Toulousekoak aukerak sortu dituzten bezala guk ere sortuko ditugu, seguru baietz. Ikusleak ere animatzen ikusten ditugu, gaur etorri diren 4.900 eta 67 ikusle hauek animatzen, eta kontuz arriskua izan daitekelako Sola bertan. Sola defenditzen ari zen, baina azkenean aurrelariak berak egin du azken errematea, eta epaileak ondo adierazi duen moduan, zubi aurren aterako duen sakea izango da honako hau. Orain sartu aldi mazarete, baliatuko dut tartetxo hau esateko, Erreala bigarren elastikoarekin ikusten dugu, Frantziako taldeak arazo bat izan duelako bere elastikoekin, eta txuriz jokatu behar izan dute, orduan Errealak bigarren elastikoa jarri behar izan du. Oraindik ere lehenengo elastiko hori ikusteko itxaron egin beharko dugu, baina bigarren hau ere gustatzen zaigu. Sola eskuin egal horretan berriro ere erdira ez galdu egingo dute, Toulousek berreskuratu baitu baloi hori, atzean diarrak atzeraino, kasu honetan aurrera egin izan nahi dute, eskuin egal horretan, Ruault, bera bakarrik Gomez gainditzen saiatu da, baina Gomezek azkenean falta egin dio, eutsi egin baitio, elastikotik. Filip Montanierrek gaur magina bat kilometro egingo zituen aurrera eta atzera, ez da gelditu ere egin. Imanol bera ere orain aulkian sartuta dago, eta minutu eskas, falta da Arauzko 80 minutu hauek amaitzeko. Eta momentuz, Toulousen aldeko falta izango da, gainera toki arriskutsuan, area ertze horretan, egal horretan, erdirak eta egin dezakete, ea defentsan, kornerra baino hobeto Aritze Otegaren. Jokoan jarriko du eskita jokalari gazteak, erdiratu,
Eta Zubiaurrek eskuarekin gelditu nahi izan du, ies egin dio, eta sola bera izan da atera duena, baina berriro ere Toulousek berreskuratu are hartze horretan, solari jo dio hankan, solak atzera Brais Mendez aurkitu du, baina solari egin dioten falta izango da, Realak aterako duena. Berriro ere errepikapenean ikusten dugu, erdiratu du, eskitak, Zubiaurrek eskuekin gelditu nahi izan du, baina alde egin du eskuetatik, solak hori ikusi duenean kanpora bidali nahi izan du, ez dira, guztiz ondo ulertu atezaina eta defentsa, eta arrisku egoera izan zitekena, behintzat ondoren ondo saiestu dute. Eta epaiak Arauzko 80 minutuak amaitu direla esan du, lehenengo lagun arteko honetan, honen hase dira gauzak, Errealak huts, Toulousek bat, korner batetik etorri da Toulousen